Amaitu da Frantzian eta Britanian jokatzen ari den munduko kopako lehen fasea. Eta esan daiteke ez usterik ez dela izan. Favoritoek erraz egin dute aurrera, behar bada jokoalditik justuen Japonia eta Alemania ibili dira, baina denek aixe lortu dute final zortzirenetan egotea. Nabarmentzeko bi gauza batetik, bigarren koska horretan egon daitezkeen selekzioak, Kanada edo Inglaterra adibidez, oso joku serioa egin dutela, oso partida onak jokatu dituzte, eta hautagaiak izan daitezke favorito horiek mendean hartzeko. Eta baita ere azpimarratu Afrikako bi selekzio, Nigeria eta Kamerun final zortzirenetan izango direla, eta hori ere datu garrantzitsua da, izan ere kontinente horretan futbola, emakumeen futbola are eta atzerago dago oraindik, eta beraz garrantzitsua da futbol horren garapenari begira bi selekzio, Afrikako bi selekzio final zortzirenetan egotea. Jokalarien artean lau izen nabarmendu beharko genituzke, hiru gozotik ibili dira eta bat gazitik. Gozotik ibili direnak bi brasildar izango lirateke, Marta eta Formiga. Martak 17. gola sartu zuen munduko kopa batean aurreko asteartean Italiaren kontra, eta beraz txapelkete munduko kopetan inoiz izan den goleatzailerik onena da. Eta Formigak berriz 41 urterekin ari da munduko kopa hau jokatzen, eta beraz bera da inoiz munduko kopa bat jokatu duen jokalaririk zaharrena. Eta azkenik gozoti joan zaienen artean Alex Morgan estatu batuarra ere aipatu behar da, Tailandiaren aurkako partian 5 gol sartu zituelako. Eta gazitik berriz, ustez, txapelketako izarretako bat izan behar zuena, ez da marotzan alemaniarra, bigarren partidan hankeko behatz bat apurtu eta jokatu ezinik geratu bai da. Eta baita ere, azpimarratu txapelketak izandako ikusle kopurua, ez da? Antolatzaiek nabarmendu dute txapelketako soarrera ona izan duela, eta zale ugari izan direla estadioetan. Partidarik jarraituena, Txilek eta Estatu Batuek jokatutakoa izan zen, Printzeen Parkean, eta bertan 45.600 lagun bildu ziren. Baina jada lehen fasea amaitu da, eta aurrera begira hasteko ordua da, izan ere, bihar bertan hasiko dira final zortzirenak, eta bertan Kaledo Baleko partidak izango dira, beraz emozioa ez da faltako. Eta arreta jarri beharreko kanporaketak parekatuenak izan daitezkelako hauek izango dira. Batetik Brasilek eta Frantziak jokatuko dutena, bestetik Suediak eta Kanadak neurtuko dituzte indarrak, eta hor ere arreta jarri behar dugu, eta azkenik nabarmendu ere Norvegiak eta Australiak jokatuko dutela elkarren aurka, bi selekzio oso parekatu, eta hor ere ikusmin handia izan daiteke.